Kaixo, Marcelo. Kaixo, Eugeni. Zemur. Ondo, gustora. Zu konbiatu nauzu zure programara edo, zer programa da, saio da, ez? Bala. YouTube erraten da zaude. Ni benetan aspalditik gogoan neukan zebonea etortzeko. Nahi Xabierrek esan zian, Xabier Euskitzek esan zian etorreko nintzen, eta esan hori oso gustora etorreko nintzela. Jo, Marcelo, zena gauza egin dituzu alegia gazteten nintzatik aizen zinen zuge errepidea, baina esan dezakegu horrek bultzatu zaituela gauza bezakotan mugitzea, ez? Bai, bueno, beti izan naiz, gaztetatik izan nintzen edeko mugitu bat, eta gustatu zait gauzak egitea, eta oso gaztetan hasi nintzen gauzak antolatzen, orduan gainera nire adin batekoa, nire gazte nire euskanean 17 urte, 75 zen, Franco hil zen, bazen orduan nola politiko bat bazen, eta orduan gauzak egiteko beharra bazen, eta orduan, euskararen bidea hartu nuen, 17-18 urterekin, eta, hola, ondo. Bizitzak batzutan zu baten zera zu nahi zu legutik, eta beste batzutan bizitzak eramaten zaitu legutik. Beti da bien arteko oreka bat, baina ondo, beti gustatu zaite aktibo izatea, gauzak egitea, eta orain espaldiko urte askotan egunkarien dago, eta berrien, lehen euskaldun egunkarien, orain berrien. Gauza bat, nabau menuz gure Marcelo Tolosakoa da. Bai, ala naiz bai. Eta ni urtez edakit jamin baduzu, baina Tolosak bizitza nahi. Bai, horren dela zenbat urte? Donostiatu ginez, 2009 2009 etorri zinen honera. Bai. Eta nuk izizien Tolosan? Belaten. Belateko zuen, bai. Kiegu badeko. Eta nola zuzuk apellidoa? Izena Eugeni eta izan apellidoa? Altzibar. Atzibar. Eke berria. Eta 2009an etorri zinen horretan barruten. Eta zer motortaz gazu horrein? Horretut, horretabi. Osaka, 12 urtekin etorri zinen. Bai. Neiz gogoratzen? Kalean ibiliko zinen. Kalean asko ibiliko zinen. Kaleko behar, kale nagusiak, altaini kalea, hemen kale plaza berria. Bai, ni bizi naiz, nola Francisco Tarrak? Bai. Atzekalde, atzeko partean. Bai. Horra atzeko partean, bizi naiz soldadu kalean. Jora. Ez guatzen zu ikusi zen, eta zemoz, zerratik etortzen zen, Donostiana? Zerraitu, nebenu etxe egokituko, eta nire momentu honetan askatzen nebilen eta eguneko etorri beharra. Baina beti esaten dut nahiz eta Donosti beste oso Tolosatua nagoela. Eta Tolosan jaioa zara? Ez. Ez. Jaioa nintzen Moskun. Moskun? Eta familia euskaldun batek adoptatu dituzten hiruetan. Horratik zara errusoa, horratik nahi zara errubioa, horratik zara errubioa. Ze jatorri errusiako zarela, jaiotzez errusiara. Eta iteitzen alduzu errusiara? Ez? Ez errez? Tomaritz edo... Oso txipi. Espasiba talako itzak, ez? Eskerrik asko esateko, espasiba. Oso txipi. Oso gutxi, bale. Eta zemat urtekin etorri zinen, Euskal Herria? Hola, hogeita bila betekin. Hilabetekin. Gaztele, errusiara ere ez denun ikasiko. Eta euskera bai, euskera handia txuzu familia eskoldu. Bai. Eta etxean gainea, Bai. Zure Eugeni dator Errusiatik. Bakizu zein zen Eugeni Primakov? Izan zen Errusiako lehen ministroa horrein dela urte batzuk. Eugeni Primakov. Eta uste, pensatu ez zuen momentu daten Eugeni ikusietenean, pensatu eta izango da euskarazko pariente bat ola edo zekeda Errusia jatorreko. Marcelo, oko bezu banago,
euskarako irakaslea ere izandako aztea zergatik. Bueno, orduan ni magisterio ikasten nintzen, euskarazko irakasleak behar ziren bai eskoletan eta bai baita ere helduen eta euskalduntze eta alfabetatzen, orduan zeuden gau eskolak. Gau eskola zeuden, gero euskaltegik zeuden, bueno, orduan egon zen aukera bat horiteko. Klasek ematea beti da modu bat ikasteko. Beti, edo zer gauza klasek ematea dituzela da modu bat ikasteko. Eta, bueno, bide bat ikusi nuen hor bat zela lanerako, eta bide interesanta izan zieten jendeari euskara erakustea, edo zekitenei pixkat maila hobetzen alfabetatzea eta bakatzen. Eta, hasi nintzen, lehenditzia hasi nintzen magisterio ikasten nintzela praktikak egiten genituen ikasleekin. Tolosako 10 urte zegoen Gorosabel, orain dago euskaltegia dago, baina gara eskola zeuden. Orduan, eskola horietan orduan zeuden eskola publikoak, guk orduan zitzen eskola nazionalak. Eskola publikoak orduan zen Tolosan. Eta orduan horra zen nintzen, 18 urtekin klaseak praktikak egiten, 18ekin bigarren kursoan praktikak, hirugarren kursoan egiten, baina nintuen 2 urtetan segidan. Eta gero orduan zeuden euskara ikasteko borborrontura, presentzia bat zegoen helduak ikasteko, garai hartan Tolosako gau eskolak igual zeuzkan postuen ikasle, horren tozka igual garren da piko. Eta bueno, zen modu bat izatzeko, modu bat lan egiteko, eta ni behin 17 urte oso identifikatuta neon euskararekin, euskararen edapenarekin, salbenarekin, eta ondo, oso guztora ginen. Euskaldunoi egunkariak ebideziena esan duzu, baina komunikabide hori edaki zorionez edo utamalaz ikiagitzen eta ze suposatu zu hori zuetzen pertsonalki. Bueno, personalki oso gorra izan zen, nintzen eukariko zuzendaria eta atxilotu nintuten, gainera leporatu ziguten, atxilotu nintuen 10 lagun, 2003ko txaila, 10 lagun. Leporatu ziguten etako kide izatea edo etaren laguntzaile izatea ez. Eta, bueno, oso garaiko gorra izan zen guretzat, atxilotu nintuztenako, eukin nintuzten komunikatuta 5 egun, 10 lagunetatik 6 torturatu nintuzten. Eta horrezaz gain, jende hori plano personalean ez, eta gainera genukan kartzela joateko arrisku handi bat, akusazioko oso larria zirelako. Baina plano personalez kanpo, hortik kanpo zen gainera plano kolektiboago bat, zugera zen proiektu bat jende askok ilusioa jarrizuna eta jende askok nintzuena laguntu zuena 1990 jaio zenean, itxi baino 10, indarrez itxi baino 10 urte lehenago iriki zenean jende askoren ilusioa zen, da nik gau hartan bertan ikusi nuen hor jende askoren lana, ilusioa, nekea, izerdia, dirua, joan zela komuniko zulotik bertez. Eta 150 langile kalera, euskara utzi nahi izan zuten euskarazko egunkaririk gabe, zorionez, gure lankidek izan zuten ausardia eta indarra, egun hortan bertan beste egunkaria egiteko, egunero dituzen egunkaria egiteko. Eta horrek inen zuen 2003ko txailetik, 2003ko ekainaren beretzia bitarten. Orduan, plano personalean mina eta gainera tortura jasan nituen da jasan genituen, hori beti gogorra da, oso gogorra da. Eta plano kolektiboan, jende askoren ilusioa eta gero lankide, 150 lankide kalera eta euskara egunkari gabe. Gertatzen da gero kalera atera eta berela jendearen berotasuna jaso genula eta gainera nire lankide batzuk edo auzikide batzuk kartzelan sartu zituzten, Iñaki Uria, Ausmendi, Jomartor Oleix, Berolega, kartzelan sartu zituzten, beste batzuk kalera ginen. Eta kalera ginenok sekulako berotasuna jaso genuen, jendearen txaloak, jendearen maitasuna, jendearen elkartasuna, kariñoa. Eta garrantzitsua dena baita ere, jendearen diru, jendeak diru eman zigun eta jendeak ia 5 milioi euro eman zizkigun, da horrekin urte bereko handik 3 hilabete urte bereko ekainaren 20an, 19an sortu genuen berria egunkari. Orduan, izan zen aldeatetik egoera gogor bat, denbora irauten duna, baina era berean izan zen baita ere indarketa bat, izan zen baita ere jendearen partetik indarra hartze bat, jendeak indarratu zu, jendea horrekin animatu gintuen, gora guztien hori
Ez gintuzen bakarrik utzi, jendea oso jator portatu zen gurekin, bai plano personalean, baita ere proiektu berriatatzeko orduan, eta bueno, gu oso eskertuta goenarekin. Eta suposatzen berria egunkariaren sorkuntza pixkatara konfortatu egingo. Bai noski, zer gu ginen Euskaldun egunkaria jaio zenetik 2010, ni ez nintzen hasieratik egon Euskaldun egunkaria, 2010 jaio zen, 2013an sartu nintzen, ekainean. Baina, 2010tik 2003ra bere bide entzun egunkaria zen, pixkanaka gora, gero eta jende gehiago, eta horrek aukera eman zigun, desargilatzeko eta enterratzeko, ez? Eta justo aizenean iristen bere unerik onenera, orduan txetxi zuten. Baina jendeak eman zigun berotasunari esker, eta jendeak eman zigun diruari esker, aukera izan genuen, indar gehiagorekin sortzeko egunkariak, ez? Berri egunkaria. Orduan, berri egunkaria izan zen, Euskaldun egunkariaren jarraipena, gu genekin egunkari bat egiten, beraz guretzat ezen gauza zaila egunkari bat egitea, bagenekin egiten egunkaria, eta orduan ingenun, baina titu askorekin, genuen egunkari potolago bat, horri alde gehiagorekin, kazetari gehiagorekin, beraz, esan genezake oso gaizkiatan zitzaiela jokaldia euskarazko egunkari gabuzteko asma zeukaten horiei, erderaz ez ez bauzuen katillo bat, katillo eta erdi ez, nekapin gauza bera. Gauza bera zen, ez bauzu Euskaldun egunkaria nahi berria. Telebistenera programa batzu aukestu edo gidatu dituzu ez? Bai, Babel, egunkaria sartu baino lehenago, 1990 uste dute, 1990ko temporada osoan nuen astarte gauetan Asier Etxeberria zuzendari zela, zoritxarra zilda, mendela gutxi, eta Asier Etxeberria zuzendari zela ingenuen programa bat, gero orkezla nintzen, eta gero zuden Asier zuzendari, eta gero zuden erreaktoratzu, baina arpian ikumaten. Astarte gauetan, Babel izeneko magazin, orain gero magazin goko bat ditzen dira. Eta gero, handiko oso gutxira, beste programa bat zuzen denuen, telebistan, Egonean Giro, Joseba Gerretxea aurkezle zela, nintzen zuzendari, eta gero nukan, erredaktore talde, kazetari talde garrantzitsu bat, 7-8 lagun euskanarekin lanean, tartean, banekan eta inarekan, Euskal Herratian ari den azkeneko aspaldiko urteetan. Eta ondo, telebista, beste, lehenzi telebista inun eta gero inun egunkari ez. Telebista medio politia da, oso medio azkarra da, zuzenekoa da, gauza zuzen egin behar dira, dauka tensio bat, gu gainera egunero egiten genuen bi orduko programa bat, hori eskurtzen da. Zuzenekoa? Zuzenekoa zen bai, ordu terretatik lotereta, Babel. Agresia esan dut. Egonean giro zen zuzenekoa, ordu terretatik lotereta, eta Babel zen grabatua. Eta gero, postproizitu. Orduan, ondo, medio desberdina dira, telebista da gauza bat azkarra egiten dena, eta gainera dauka irudia, eta orduan zendu behar da hitzak irudia zendu behar da, eta horrek eskatzen du argiztapena, kolorea, eszenarioak dena eskatzen du, eta gero noski jendea. Eta kazetaritza da, nahi bezu baixat, mantxoagoa zen gara jartan, orain internetekin jakartatu da asko, baina mantxoagoa zen, gauza lasaio egiten ziren, ematen du kazetaritza modu sakonagoa lantzeko aukera ematen dula, telebista hortan normalean telebista gehiago da informazio eta entretenimendua, informazio ematen duen ere albistegietan albisteak motza dira, bideo motza dira, eta gurean aldiz, hitzetik, aukera ematen du gozakiteko modu pausatuago batez, landuago batez, luzeago batez. Garai baten telebistan egiten ziren gauza landuak, egiten ziren reportaje luzeak, 7-8 gatzi minutuko, goren egiten, Xabir Malearia gatu ekari direiten horako gauzak. Baina, bi medio desberdin dira, baina azkenan biek informazioen alorren, telebistak entretenen dagoka, informazioen alorren biek telebista. Informazio egiten dugu eta informazio landu egiten dugu. Nei biak usten zizkit, baina azkeneko urte asko dara matzate persa idatzian, interneten ere bai, eta oso gustora nago. Egunkarian zaude, berria egunkariako zuzeneria zara, eta zure kasuak
zuzendariak kasuak zer edukatu kontuten horrelako komunikabide bat zuzentzeko garaian. Euki behar da oso kontutan alde batetik zure jendea, hori edo zen lanbidetan, zu bali mazara zuzendari oso kontutan hartu zure jendea, zure gizataldea. Azken batean nizan daiteke orkesta zuzendaren, baina gero solistak beste dira, eta musiko beste dira, duzu gintezakituna denak jodezatela bateratxu, ez? Eta handik sortzen den, instrumento bat atzatik sortzen den doinua izan da dira, doinua zapoten melodi bat izan da dira, koordinaturaz, hori da berezik ilana, hori da horreko ganaz. Eta gero kontutan hartu beruza, gure kasuan herri txiki bat garela, 3 milioi garela, 3 milioietatik bakarrik euskaraz dakiguna milioi batek, eta euskaraz egunkari bakarra garela, eta euskaraz egunkari bakarra izan da, saiatu behar dugula euskaraz irakurtzeko prest daudenei, emateko produktu bat, denak gutxo gara bera, egun batzutan gehiago, gustatzen gutxiago, denak gustora engo dienak, ez duzu sekulan topatuko egunkari bat, komunikabide bat, bere irakurle guztik oso gustora dituna, hori zinezkoa. Baina saiatu behar duzu, baten, alegia, beti eman behar duzu irakurlari eta erosleari arrazoi bat urrengoenean berriro joatuko, erostera, berriro irakurtzeko. Gaintiatu, ez? Bai, beti behar duzu, saiatu behar duzu, lortzen motibo bat ematen urrengoenean berriro izan zen. Bueno, gustatu zait daukoa, eharriakoa gustatzen zaiten, ez? Gu ari gara egunero novelatxo bat egiten, guk egunero egiten dugu novelatxo bat, ez? Tarduan, mundu komplikatua, kompetentzia oso handia da, krisi ekonomikoak jo gintuen 2007an denok, baina gure erronka nagusi hori da, euskaraz irakurtzeko prest daudenentzako produktu kalitatezko bat ematea, referentziala gustatuko zainena, eta beti sortuko dena, biharamunean, urrengunean, berriro hartzeko gogoa. Nekataka bat daukaz, lasai, ez pentsatu gara. Lasai. Baina, zer da euskara zuentzat? Euskara niretzat da gure hizkuntza, nire gurasoen hizkuntza eta nire basoen hizkuntza, nire hizkuntza propio nagusia. Daren hizkuntza eta gure hizkuntza, gure herriaren hizkuntza. Gu iten gaituna euskaldun, gu berezen gaituna. Ez dut esaten berezi behar gaitunako, baina berezen gaituna. Batzuk ketxo hitzitu dute eta zatzuk italiara, orduan hizkuntzak iten gaitu bakoitzan bere herrikoa. Eta da nire bizitza oso lotuta da euskararekin. Bai hizkuntza propioa delako eta nire familiako hizkuntzarako, eta gana ere intut bereziki hizkuntzarekin lotura estua daukaten edo euskarazko irakasle izan naiz, edo izan naiz komunikazioan naiz telebistan eta egunkarian, da gero astean 2 aldiz irratiera joaten naiz tertulietara, beraz, hori da, eta gainera gu baino lehenagoko belaunaldiari eta gure belaunaldiari tokatu zaio hizkuntza hori modernizatzea, eramatea esparru askotara, euskara gaur egun dago kualitatiboki inoiz egon den egoerarik onenean, eta sekulan egon euskara kualitatiboki YouTubeen zaude beste hizkuntza guztiekin batera, euskara unibertsitatean dago, euskara osasunean dago, euskara gertatzen da, oraindik ez dagoela enbarko lukeen egoeran, ez da batipat lukeko arazo handiena gaur egun kopuru, iztun kopuru, ez da gure Euskal Herrian ehuneko 30 edo 28 daki euskaraz, eta horrek gure herrian bertan iten gaitu minorizatu eta txiki, ez txikiagotu. Baina horikak, nahizu, kuantitatiboki eskaz gabiltza, baina kualitatiboki euskarak ematu sekulako horrepena. Duela urte asko pentsa ezina zen euskarazko egunkari bat, euskarazko analista bat, irrati bat, euskarazko kazetariak egotea munduko lekurik importanteanetan, edo gerratan, edo ez da ginon, edo joko olimpikotan, esatako, gure kazetari joko olimpikotara joaten dira, edo euskara eta unibertsitatean dagoen bezala, zen gaur egun arkitektura ikasilitik euskaraz, medizina, informatika, gauza asko ikasitezke. Segurazki, karrera guztietan oraindik ehuneko honean ez da osatu, irakasle batzu faltako dira igual, gero eta gutxiago segurazki karrera asignatura batzutan, baina euskarak eman duen aurrera bidea zeneko 40 bere bizitzan eman duen handire baina asko zen handiago da. Ze euskara kelduta 40 urte hauek hizkuntzen espresa bidetan, hizkuntzen plataformetan euskara hortik kanpoan da, berandu iritsi zen liburura, berandu iritsi zen irratira, berandu iritsi zen egunkarira, berandu iritsi zen telebistara,
Azkeneko urteetan, ez da berandu iristen ari, eta gaur egunean youtuberra dago euskaraz zitutenak, euskarazko ukari bat daukago, argitalpenak, argia eta beste batzu, dauzkagu euskal telebista, maika telebista, irratia dauzkagu. Bueno, duela, euskara iritsi zen, irratira berandu iritsi zen, igual irurogei urte berandu iritsi zen. Iritsi zen enda horretan urte, baina berren urte berandu, enda horretan urte berandu iritsi zen egunkarira, eta gaur egunez esmatzen balen bada WhatsAppa, momentu baten badukagu WhatsAppa, edo esmatzen balen badute Facebooka, Facebooket dago, eta esan dut, duela urte batzuk, gure burari galdetzen diogu ez, eta zergatik behar izan zuen euskarakin da, 50 urte liburura iristeko, esaterako, 50 urte asko dira izateko. 50 urte liburura iristeko, edo 60 urte iristeko irratira, 40 urte iristeko telebistara. Bueno, gaur egun, gure aurreko belaunaldia, gure beranaldiak eta gure ondorengo, hiru beranaldi horiek. Gure aurreko, gureak eta ondorengo, horiek eman diote euskarari sekulan izan ez duen bultzada bat. Eta jarri dute, kualitatiboki euskara sekulan ez den leku batean. Eta hori pozgarria da ikustea, bide hori oso denbora gutxien ditu. Bai euskara hizkuntza bera propio bezala, eta baita ere gero, erabilgarri den hizkuntza bat izateko. Osa ez bakarrik hizkuntza bera, modernizatu dugu eta gaur esaten dugu egitura eta esaten dugu marrazaina eta gauza esaten dugu, baina gero sartu dugu euskara sekulan esparru batzuetan. Gaur egun nire medikuak ematen izkit azalpen medikuak euskara kategoriko euskara baten ematen du. Gure medikuak ematen du, nire medikuak ematen du Euskadi Irratiko esatari bat, dena zientziari buruz hitzaiten du denean. Oso gustora. Bueno, Marcelo, mila esker. Zuri, errusieraz dola esaten da, mila esker? Espasiba, hoxe bera. Zuri ere espasiba esango zut. Eskerrik asko konbiatzea zure youtuber eremu honetara, eta plazer bat izan da, zure ginotean. Beraliko diago musoa biba buga ikusi. No esaten da muso, errusieraz? Ez da gizu, Musovitz. Agur! Agur, eskerrik asko.